Unibertsitatea marfilesko dorrea dela esan ohi da, mundutik aparte dagoen toki bat. Baina Joxe Azurmendik irudikatu zuen unibertsitatea ez zan isolatua. Ur jauzi bat zen, ingurura ezagutza eta bizia isurtzen zituena. Eta artikulu honetan ideia hori, Joxeren ideia hori eramaten dut gaur egungo testu ingurura. Joxek unibertsitatearen izaera kritikoa eta komunitarioa aldarrikatu zuen. Ez publikoa, ez pribatua, baizik eta herriarena. Gaur ordea uste dut erronka beste bat dela. Unibertsitateen arteko sare bat eraikitzea, ezagutza auzolanean sortu eta partekatzeko. Behin Joxek esan zuen gure unibertsitatea kuartel baten moduan antolatu behar zela, diziplina eta ardura berreskuratzeko. Orain berriz, uste dut agian kirolaren irudia egokiagoa dela. Joko garbia, exigentzia eta elkarlana uztartzen dituen azpiegitura kolektiboa. Unibertsitatea ez da bakarrik jakintza emateko lekua. Jakintza zabaltzeko urjauzia izan behar du.